bani hasi nintzen dropten jotzen, ze, bueno, urte askotan afinazio normalian jotzen nun, eta un baten zen, jode, ja pixkat limitauta gau nintzen komposatzeko momentuan beste leku batzutan nahi nun eman nire musika, eta ba, hasi nintzen probatzen afinazio ezberdinakin, hoien artean ebai sol abierto, hori ibili izan dut, baina, bueno, honekin izango genuke ibiltzetela 1989 ja nire taldea.